ikusi alduzu. Ez nik ezaizu, utzitako lekuan beira zazu. Utzitako lekuan beira zazu. Bia, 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 zeiskan bia, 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 gertu dadila. Bia, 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 zeiskan bia, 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 gertu dadila. Tanon utzi zenuen, Esan dizut ba hemen, uste dut etzarela gogoratzen. Uste dut etzarela gogoratzen. Bia, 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 zeiskan bia, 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 gertu dadila. Bia, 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 zeiskan bia, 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 gertu dadila. Utzi bere lekuan, komeni den moduan, eta baietz aurkitu hurrenguan. Eta baietz aurkitu hurrenguan. Bia, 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 zeiskan bia, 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 gertu dadila. Bia, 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 zeiskan bia, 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 gertu dadila. Bia, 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 zeiskan bia, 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 gertu dadila. Bia, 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 zeiskan bia, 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 gertu dadila. Otxeta dut, paiazoak gara. Kaixo guztioi eta ongi etorri gure txokora! Gaur ere 11 abentura biziko ditugu, bai hemen eta baita kanpoan ere. Ai, Nerea, Baina, zer gertatzen da? Ba, goibel gaudela eta gaixo, eta ez dago menian jaltu hitz egitea ulertzen. Eta baina nolatan gaixorik? Ba, aurreko baten txokolatada baten egon ginen da gaur tripa, ba... Oi, ba, enekien, tira, gauza bat egingo dugu. Saioarekin hasi behar garenez, ba, lehenengo atalari ekingo diogu, ados? Ondo, baina bai juxiago hitz egiten baduzu, hobeto. Tira, suabe esango dugu. Segi ate magikora bidaiatzeko ordua data. Nerea, baina orain, benetan, jo. Bai, venga! Ikusiko duzue, nola sendatuko zareten. Aizu, ez gaituzu medikuaren gana bidaliko, ez da? Niri etzaizki gustatzen. Leku zoragarri batera bidaliko zaituztet. Tira, ondo pasa. Eskerrik asko, Nerea. Gero arte! Agur! Iepa! Oi, Lotz. Ai, bidaia magiko honek tripak pixka bat nahaztu dizkite, eh? Bai, niri ere bai. Ez dakit nik txango honik egingo digun. Bai, oi, Lotz, baina non gaude, oize ripolita ez da, eh? Bai, egia. Eta begiratu eraikin hau, jauntxo garrantzitsu baten etxea dirudi. Ah, Juantxo! Bai, jo, Lotz eta galdera bat, Juantxo hori zergatik da ingarrantzitsua? Juantxo ez, jauntxo. Ah! Bueno, berdin du, Pots, ni bakarrik espero dut, medikurik ez egotea be. Ah, ba, lasai egon, Lotz Nereak esan digu, medikuarenera ez gaituela bidaliko. Ba, sartuko gara ja zer dagoen. Ah, guazen. Liburutegi bat da, Pots. Bai, zenbat liburu, Lotz, irakurtzea zirraragarria da, benetan. Gainera mundu guztiak nire ustez irakurri beharko luke behintzat liburu on eta mardul bat. Baina zu etorrita zaude liburutegi batera, da? Noski? Baina irakurtzeko neuronak behar dira, ba alduzu zuk horrelakorik. Bueno, ba, lehen behintzat bai, eta oian orain baten bat greban egongo da. Guazen buelta bat ematera, ia tripako baina pasatzen zaigun. Hori da, guazen. Liburutegian izenak berak dioen bezala liburuak daude. Baina badago oso preziatua den beste zerbait. Isiltasuna. Baina ondo ere pasa daiteke hemen, eh? Liburu baten bueltan milaka abentura gerta baitaitezke. Hemen isilik egon behar da, jendeak irakurtzeko edo ikasteko lekua delako hau. Hori bai, liburu bat bilatzean zailena aurkitzea izaten da. Hainbesteren artean, ai ama... Lotz, zarata magikoa! Eta Nereari zer eramango diogu, gaur ezin zaigu ahaztu. Ba, ez da, hemen ez dut aukera hundirik ikusten, eh? Aizu, eta galetzen bai dugu Juantxori? Ez, badakit zer eramango diogun. Lotz, zakar
zakarrontzi bat? Ez da zakarrontzia, paperontzi bat da. Ah, orduan bai, askoz praktikoagoa da. Guazen berandutu baino lehen. Ai, lotz! Ez, aina bat, behingoz gailorazko bat hartu dioguna. Venga, atea itxi baino lehen. Kaixo! Nerea, maitasun osoz zuretzako. Zakarrontzi bat? Hau da zuen maitasuna erakusteko modua? Ez geneki zerrekarri? Ez zenekiten liburutegi batetik zerrekarri. Pentsatzen aritu gara, baina ideiarik ere ez. Ba, niri liburuak izugarri gustatzen zaizkit. Bai, pila bat zeuden. Bueno, Nerea, gauza bat, nekatuta gaude, lerre eginda gaude, ni deskantzatu behar du, bai? Ados, mila esker. Beha, ondoloin. Ondoloin. Apa, Nerea! Zabitxagon zelako susto mandiazun. Jo, zuri etzaizu energia hortzen, Deskantzatu behar denean bestik, ez? Ba, ni deskantzatzen nengoen. Baina, Nerea, ez da momentua orain bideo mundiala baitator. Zure artista baten bideoa bada, seguro mundiala dela. Noski, nik Euskal Herriko talenturik onenak bakarrik biltzen ditut, eta gaurko ere itzela da. Ba, ikus dezagun elkarrekin. Guazen? Kaixo, Xabi, zale bakar, kalejinetan ibiltzen den laguntxo batekin nago, baina ez da gaur ezagutuko dugun lagun bakarra. Ondo... Ui, hori izaskun da. Izaskun! Ez gerturatu horrekin ora! Xabi, zauren gerturatu horrekin ora! Xabi, zauren! Stop! Utsi dezu lan egiten, erreportaje egiten ari naiz? Eta badakizu ni noan orain? Nora? Ba, kalejinetan ibiltzen diren bi lagun ezagutura. Txorimano eta arraldeiekin? Hori da! Ba, venga, segi eta kendu hau nire bestetik, segi! Ba, no, beregina! Baina! Pase! Kaixo, Ander, ze moduz? Ondo! Esan didate hemen oinatin izugarrizko talentua daukazuela. Eta zein da talenturik? Erraldoiak eta eroatia. Erraldoiekin ibiltzen zara? Bai. Zu? Eta zenbat urtetatik? 5 urtetatik. 5 urte eta orain zenbat dituzu? 10. 5 urte erraldoiekin ibiltzen? Bai. Eta zeintzu dira zuk eramaten dituzun erraldoiak? Rosarito eta Mieltxo. Eta zeintzu dira horiek? Atzean. Hauek dira? Bai. Erraldoi hauek? Bai. Eta zenbat kilo ditu bakoitzak? 18 batek eta besteak 16. Ba dago, ez dakit, trukorik, erraldoia ondo eramateko eta ez erortzeko edo? Bai, aurrera fatea apoiaiteko. Osea, apoio badauka? Bai. Eta zu aurrera jartzen zara ez erortzeko? Ai, bala. Baldakizu nork egin dituen erraldoi hauek? Bai, Xabi Mendizabal. Xabi Mendizabal, oinatikoa da bere ere? Begira. Eta erakutsi dizu berak nola egiten diren erraldoiak? Ez dizu erakutsi. Eta etorkizun batean, jakineko zenuke. Bai. Eta zure erraldoi propioa egin nagian, ez da? Bai. Bueno, Ander, eta badakit ez dela bakarrik etorri, beraz, eskaera bat. Egingo aldiko zu demostrazio bat, erraldoiekin eta zure lagunekin? Bale. Bai? Venga, guazen! Oso ondo, laukote! Primero onda, etorri onda! Bueno, aterako dugu errazki ondin Instagramerako, erraldioekin eta zuekin, bai? Bale, horrela egin ezuek, bale? Bat, bi, esan agur! Agur! Aizue? Nekatuta bazaudete ez alda egokiago hauera joatea. Saioari amaiera eman behar diogu. Ai, Nerea, baina oso gustura geunden hemen lotan. Gainera, ohera joan ezkero handik irten ere ez gara egingo. Hots, zer da zarata hori? Zuk ere entzun egiten duzu, Lotx? Zuen buru barruko iskanbila da besterik ez. Buru barruko iskanbila hori isildu daia, mesedez. Hori da, hemen batzuk lo egin nahi du. Tira lagunak, gure partetik besterik gabe. Urrengo saioan elkar ikusiko dugu. Eta mi esker horregon zareten guztioi. Bitartean, lotarako kantarekin utziko zaituztegu. Izan biurri! Eta urtsugoiari!
zugana. Eguzkia gordetzear gaurko egunean zehar zer den gertatu zaidana. Ezin izan baitut garaiz, iritsi eskolaraino bihar goizean gaur baino lehenago esnatuko naiz. Itxitzazu guztiz begiak eta burua lasaitu. Indarrak hartu ostean bihar berriz argituko baitu. Hiru zifrako kenketa pila egin ditut txarto, baina prest nago biharko ulertzen hasi naiz eta gaurkoz ezin dut gehiago, gainean hartu dut mata jarri lotarako kanta eta lo hartzear nago. Itxitzazu guztiz begiak eta burua lasaitu. Indarrak hartu ostean bihar berriz argituko baitu. Itxitzazu guztiz begiak eta burua lasaitu. Indarrak hartu ostean bihar berriz argituko baitu.